Ez zuen jagoitik balio teoria politikoak itxumandoka horrastatzeak. Gaznari gabe genbiltzan egun eta gauetan, euskaldunak galdua ginen purki. Doloreak jasaten ikasia ginen, panpos izateko bezala euskaldun jarduteko isili sufretu behar baitzen baiki. Frustrazioengatik irauten, hurbilduko zitzaigun askatasun goiztiri arte esperatzen, baina ezin genuen bazkario edo aguari bat buka gaznaments. Tragedia honek ez zuen bururik ez bustanik. Bizkitartean, otorduan bospasei gazna xerrame, hain mehar non zirudien alde bat bakarrik ez zutela. Uste zenuen, aste batentzat azerik zinela, libertate mikatzaren aitzin gela gelberetan sartua hotz. Mana sakratua ginetan errautz. Gaznak bere gutxitasunean, sosegatzen eta sosleitzen zintuen, bekatuaren hildoetan barna suntzitzera utzi gabe. Pontol Konbolt eskualdeko Gizelai usaintzuetan Germanteseko kondesaren atzetik tarrapataka ibiltzen zen Marcel gaixoaren antzera, hasi dut nostalgiaz eta bakardade gastronomikoz antu ipuin hau, Sarako Elizako prediku aulkian, jende beldurtu eta plegatuen aurrean oiuka, bekatuari erdeinu eta usaka bere denbora pasatzen zuen Axula Ritzalbakoaren moldean finitzeko. Gaznak idazkera manatzen dit, aldizka, herritar eta mundutar. Gazna, naka-naka irenztean, edozein sukalde ilunetan, lurrazaleko nomada guztiekin ahataraka aurridetzen naiz. Ene debalde izaerak munduko debalde guztia juntatzen dituenean, inutiltasunaren unibertsaltasunaren ateak jotzen ditut. Eta horrek merezi du Axular eta Proust izpideen eskontzea, ez?